Gaua da, txikitan jaso nituen gaueko historia guzti horien multzo bat, ez? Horiei egineko omenaldi bat. Euskal mitologian dauden gaueko izaki, ilun, beldurgarri guzti horiek, baina baita sorginkeriaren mundu guzti hori, ez? Eta gero baita, inkisizio garaian sortu ziren sorginei buruzko mundu guzti horren multzo bat egitea eta horreri buruzko pelikula epiko bat egitea. Inkisizioak eta historiak sortu dituen gezur guzti horiek hartu, gureganatu, ikatu, ez? Eta munstro horiek handitu, eta gero haien kontra jaurtiki, ez? Beti izaten zaigu bide zuzenetik joan behar garela, bide argitsua, ez? Jaunaren bidea. Baina batzutan, bide horretatik aldendu, okertu egin behar zara, ez? Akerraren adarrak bezala. Zure beldurrak eta iluntasun horiek zeharkatu behar dituzu, zoriontasunera eta askatasunera ailegatzeko. Gu geu nahi dugun moduan izateko. Nola historia hauek ipuinetatik datozen, Barandia Arane jasotako ipuin horietatik. Polita iruditzen zitzaidan ideia hori non garbitoki batean agertzen ziren emakume batzuk, beldurrezko historia kontatzen eta bar, eta nola protagonista era batean joaten zen ipuin horietan binkulatzen, ez? Nik basakinat. Inkisizioaren garaian eta sortu ziren sorginkeriari buruzko gezur eta istorio beldurgarri horiek, baina gero bestalde batetik superstizioaren garai horretan sinisten zen, existitzen zirela demonio eta gaueko izaki guzti horiek. Orduan, niri beti gustatzen zait denboran bidaiatzea eta oso interesgarria da beti garaiko janzkera, buruko arraro horiek edo garaiko lekuak sortzea, ez? Nik uste oso interesgarria dela publikoa garai horretara eramatea era batean, ez? Beak nola daukan historia buruan eta nola adierazten du, ez da ze pasiokin eta ze... Planos, erakutsi zigun hasiera nola storyboard bat, ikustekoa da. Ze polita, ze ederra, pasada bat, plano bakoitza ondo marraztuta, precioso. Eta gero asko animatzen du ere rodajean eta hola sekuentzia. Oso majo, oso rodatu horretik eta venga, eta bai. Gaina beak igual pentsatuko zu nahi ama, noan hijoa, hiru hauekin nahi ama zen. Baina gero oso ondo molatu behar. Atrebentzia. Zertan nabil hemen? Reme! Gogorra da, Gogorra, ze basoan, hotza, euria, lokatza, bai. eta luze egitea. Oso luze egitea gaua. Gero baita ere bakoitzan nolakoa da, ni egia esan ez naiz oso gautxoria. Bai, parranda egiteko eta hori garai batean oso ondo. Bai, gaizki matet, gauekoa. Gau ordu asko behartzean eta orduan, klaro, negua proposena ere, ez, ordu gehiago. Orduan, hori, hotza eta eurila eta baina izu, hauxe da gure ofizioa eta, bueno. Baina nire personajeak esaten zuen bezala, egune zar gau ez gazte. Bueno, espiritu horrekin ibilea. Paulei estima asko ukidotzat betidanik, errementari, irati, niretzat izan dira pelikula oso garrantzitsuak, eta berakin lan itxeko gogo asko neukan. Talentuz beteriko pertsona bada, zuzendari moduan, eta gero pertsona moduan ikaragarrixa da orduan asko eskertzen dut, unkitzen dut eta bebai, honetaz hitz egitea, eta ez dakit, ametsa egi bihurtuta. Ha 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 ha!